Arratsaldeon, gu Inurri Atomikoak taldeko partaideak gara, Koro Iratxe eta Ainoa, eta hurrengo minututan gure proiektuaren nondik donakoak azalduko dizkizuegu. Bueno, eta gure proiektuaren arazoa aurkitu genuen herriko polikio degian, bertara sartzeko behar da karneta, eta ez baduzu eramaten, ordaindu behar dituzu 3 euro. Orduan, guk gure irakaslarekin komentatu, eta hitz egin zigun eraikuntza inteligentei buruz. Eraikuntza inteligenteak dute memoria, eta orduan, zuzoa zenean sartzera, badakite, ezagutzen zaituzte, eta ez duzu zer behar sartzeko. Eta hori funtzionatzen dute, sare neuronal artifizialekin, eta hori da gu saiatu garen egiten, baina simpleago. Orduan, Korok esan duen bezala, proiektua iso komplexua zen, orduan okurritu zigun, simplifikazio bat egitea, hartzainaren jokoan, tresen raia, ezagutzen duzuen jola zori. Lerroa eginda dagoen ala ez, esaten dakien, garun artifizial bat, edo, sare neuronal bat, printzipioz, ikasten duena, hau da, guk ematen dizkigu datu batzuk, eta nahi dugun erantzuna, eta bera kapazitatea da, ikasten joateko, zer erantzuna eman behar duen, eta gero, ikasi duen aplikatzen dakiena, ikasketa prozesu ere amaitu ostean, guk ezagutzen ez duen kasu bat ematen diogu, eta kapazitatea izango litzateke patroi berak jarraitzen baditu, kasu horri ere erantzun zuzena emateko. Eta helburua hau lortzeko gure lana bi fasetan banatu genuen, lehenengoa teorikoa eta bigarrena praktikoa. Teorikoan gure garunaren funtzionamendua aztertu genuen. Orduan, kontatu ginen, gure garuna zelula sustaturik dagora, neuron alegia. Eta neurona horiek 3 zatitan banatzen dira, dendritak, gorputzak eta soiak. Orduan, informazioa neurona batetik bestera pasatzeko, sinapsia ditutako toki xume batetik pasatzen dira. Hobeto ulertzeko, orain bideo bat jarriko dizugu, eta ikusten duzuen bezala, impulso elektrikoa neurona batetik bestera doa, eta hau fase elektrikoa ditzen zaio, eta orain ikusiko dugu espazio txiki horretan, fase kimikoa gertatzen da, non ikustituzue bolita horiek, daten diren bolitak, dendritaren errezeptuetara doa. Eta behin hau ulertuta pasatu ginen gure fase praktikora. Orduan, azteko egin genuen gure neurona izango zenaren eredu bat, hemen ikus dezakezue irudian, dendritak izango lirateke gure sarrerak, gero sinapsia pisuak, eta gero Ainoak azalduko den funtzio baten bitartez lortuko genukeen irteera bat, izango zela 1 edo 0. Lerrokatuta bazeuden eta 0 ez bazeuden lerrokatuta. Orduan, hau da gure sare neuronalaren eredua. Eta gero, Korok esan duen bezala, egin ostean ereduak hartu genuen eta pasatu genituen eredu horiek kalkulo horrietara. Orduan, ikusten duzuen kuadro urdin horretan, daukagu hartzain jokoaren jokaldia edo, eta batak bakarrik ditugu kontutan. 0ak utxunak dira, utxuna ez ditugu kontutan hartuko, bakarrik baten kokapena kuadroan. Orduan, gure ordenagailua jarraian hartzen ditu datu horiek eta pasatzen ditu sarrerak jartzen duen zutabe horretara. Gero, pisuak dira, gure ikerketaren santu reala izan ere hori zeintzuk diren horiek aurkitu behar ditugu, jakiteko hori emaitza zuzen emateko gure sareak. Orduan, hor jarri ditugu batzuk ausaskoak. Eta gero, X bideru ubibikoitza jartzen duen zutabean, bien arteko biderkadura egiten da, ondoren biderkadura guzti horien batura, eta transfer jartzen duen horretan, guztien duzuenez, funtzioaren grafikoan, 0aren inguruan izan ezik, 0 eta 1 emaitzak ematen ditu denbora guztian. Orduan, guk lortu nahi genuena zen emaitza 1 edo 0 ematea beti. Orduan, funtzio honen antzeko batean bila ibili eginen, eta gure Google Docsetan ematen zikoen aukera, funtzionen borobilketa bat egiteko eta jarraian emaitza guztiak batera edo 0ra bidaltzeko. Orduan, ikusten duzu bezala, marra zuzenekin, izan beharrean kurbatuekin. Orduan, jarraian ematen zigun. Neurona hori 6 altan kopiatu genuen eta gure sare neuronala eraiki genuen. Non lehenengo geruzak 5 neuronataz osatuta zegoen, eta neurona horien irteerak horrengo geruzako neuronaren sarrerak izango ziren, eta azkenengo neurona horren irteera gure problemaren soluzioa. Orduan, bagenukagun sarea eraikita, baina pisuak oraindik ez genekizkugun. Orduan kontatu ginen 2 modu zeudela pisu hauen kopurua lortzeko. Lehenengoa, ausasko bilaketa bat egitea, non zenbaki aleatorioak bilatzen joan, ez zitegun logika iruditu. Orduan, bigarrenara jo genuen, izan zela algoritmo matematiko baten bidez. Ikerketa bideratu bat izango zena. Eta guk erabili genuen delta erregela, eta irudien ikusten duzu hiperparaboloide izeneko gorputz geometriko bat izango zela delta erregelaren adierazpen grafikoa nolabait. Eta labur esateko guk hasieran jarri genituen zorizko pisu batzuk. Adibidez, hasi ginen guztiak 0 zirela. Eta aukeratu genuen konstante bat, adibidez 0,5. Orduan, gu lortu behar genuen emaitzari ditu genion i. Eta lortzen genuenari i lehena. Orduan, egiten genuen berain arteko kendura, eta 0 ematen bazuen, ez nahi zuen berdinak zirela, eta orduan pisu gokia genituela. Eta ez bazuen ematen 0, biderkatzen genion konstantea eta gero sarrerak. Eta horrela lortzen genituen pisu berriak.
Orduan, hasteko, gure lehen saiakera egin genuen oso simplea, kubo bat eta behan ikusten duzuen neurona, orduan, kubaren sarrerak dira koordenatuak, eta neuronak esaten digu kubaren puntua baldin badago goian edo behan. Eta orduan, osatu genuen gure sare neuronala, eta artearen jokuak ditu 84 aukera. Orduan, erabili genituen horietatik 75 egiteko probak, ea ikasten zuen, eta azkenerako utzi genituen batzuk, ea ikasitako hori praktikan jartzeko kapasa zen. Orduan, erabili genuen kontrol horri hau, berdez ikusten dituzunak dira erantzun zuzenak, gorriz erantzun okerrak, eta grises daudenak dira amaierako utzi genituen aukera horiek. Eta orduan, ematen dugu oso erreza izan zela, ez? Baina benetan arazoak ekin aurkitu ginen, eta horietako lehenengoa izan zen jaiden geruza, edo, izkutuko geruza hori kanpora argiratera behar genuela. Izan ere, korrok esan duen bezala, algoritmo hori erabiltzeko, printzipioz jakin behar dugu, zer den lortu nahi dugun emaitza, bat edo zero, eta zein den benetan lortzen duguna, eta jaiden geruzan ez genekien. Orduan, planteatuko nuen alderantzizko prozesua, eta hasi ginen froga batzuk egiten prozesu ezberdinekin, eta konturatu ginen nola zatiketa ezin genuen erabili, badakizuenez zenbaki bat zitizero errorean beten du, orduan genukan aukera hori gertatu zitekela. Orduan, baztertu genuen zatiketa eta esan genuen, biderketa soil batekin egingo dugu. Eta orduan, egin genuena izan zen, errorea, izan daitekeela bat edo zero, eta gero, biderkatzen genuen azkenengo neuronaren pisuekin, eta emaitza horiek izango ziren azkenengo neuronaren sarrerak edo jaiden geruzaren irterak, direla balio berdinekoa. Orduan, pisuak bilatzen hasi ginen arazo hori konponduta, baina denbora bat pasatu ostean konturatu ginen gure pisuak ez zirela egonkortzen. Orduan, horretarako 3 konponbide bururatu zitezkun. Lehenengoa, ikasketa konstante aldatzea, ezen ezer berri gertatu. Bigarrenengoa, 0 zenbakiekin hasi ordez beste zenbaki batzuekin hastea, ere ezen ezer berria gertatu. Edo, azkenengoa zela sare neuronal bat egitea, baina konplexuagoa. Hau da, bi geruza eduki beharrean 3 zituena. Lehenengo geruzan 5 neurona zituena, bigarrenengoan 3 eta azkenengoan 1. Eta gure lana egiteko erabili genituen zenbait baliabide, horrela bakarri gainetik aipatzeko, erabili genuen Google Docs 3 batera lan egin ahal izateko, lana askartzeko eta errazteko, eta gero informazio iturri gisa erabili genituen YouTube eta Enkarta entziklopedia. Eta gure lana entregatzeko epea llegatu zen, eta kontatu ginen gure lana baloratzeko unea heldu zela. Orduan, bista atzera bueltata, 2010ko abendura, konturatu ginen hasiera horretan ez genikula ez sare neuronalei buruz, baina aro esan dezakegu gaur, maiatzaren 26an, honi buruz azalpen bat dezakegula. Orduan, helburuak lortu ditugun, galdetzen badigute, behartuta ikusten gara ez esatera, baina benetan konturatu gara nola bidean ikasi dugun guztia, den helburua lortze baino gehiago. Orduan, ikasi dugu neuronen funtzionamendua nolakoa den, garunaren funtzionamenduaren nolakoa den, algoritmo matematiko bat erabiltzen ikasi dugu, blog bat kudeatzen ikasi dugu, eta aldean lan egin dugu 5 hilabetetan zehar. Eta orduan, benetan gure sentimenduak ez gara desanimatu, benetan sentitzen gara gogoekin jarraitzeko eta konponbide aurkitu dugu, konponbide berri hori frogatzeko eta gogoekin jarraitzeko. Eta aurkitu genuen poema hau, oso ondo islatzen duela guk sentitzen duguna, izan ere esaten du itakara heltzea ez dela garrantzitsuagoa bidean lortu duzuna baino. Orduan hori, eta orain pasatuko dugu egitera demostrazio bat. Gure azalpena amaitzeko, lehen aipatutako kubaren eredu horren adibidea jarriko dizuegu, horrela ikusten zuen nola funtzionatzen duen guk erabilitako algoritmoa.